Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloan barneratuko gara hemen eta orain Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera aritzen gara kultur gintzaren zabalkunde lan honetan. Gaurko honetan mintzagaia Euskaltzaindia, Euskara, Euskararen legea. Zenbaterainoko garrantzia du hizkuntzaren lege batek eta zehazki 25 urte betetzen ari den euskararen legeak. Hori baita, Nafarroan egunotan gertatzen ari dena 25 urte euskararen edo baskuentziaren legeak. Euskaltzaindia, euskaraz, ari garenon instituzio gorena da. Agintaritzak ere halaxe dauka aitortua, legez esan da. Autoritatetzat dauka Euskaltzaindia. Hizkuntzen akademien ardura, hizkuntza bera da, alegia gramatika edo korpusa hori guzia, eta hortaz arduratzen da Euskaltzaindia ere, baina beste akademiak ez bezala, Euskaltzaindiak gainera beste lan arlo bat ere badu, hizkuntzaren estatusa, hizkuntzaren bizitasuna, zabalkundea, nahi bada normalizazioa, esaten zaion horretaz ere arduratzen da. Andres Inigo eta Sagrario Aleman, Nafarroan ditugun Euskaltzainetako bi, eta haiekin elkartu gara, gogo eta batzuk egiteko asmotan. Abiatzeko, Euskaltzaindia, Euskararen Akademia, nolako tratamendua hartzen ote du Nafarroko agintarien gandik, merezi eta behar bezalako tratamendua hartzen ote du. Konparazio batera, Donostian Euskaltzaindiak egoitza berria du, mustu berria, baserri txukun bat. Hemen Iruñan bulego funtzional bada, xumea eta diskretoa. Andres Inigo lehendabizi, Sagrario Aleman ondoren. Instituzionalki egia da, Euskaltzaindia Euskal Herri guztirako akademia dela eta hegoaldean, garbi dago, dekretuz eta errekonozitua dagoela 4 probintzietarako, hau da, gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoa dena eta Nafarroa dena. Hartzen ditu, ezta? Orduan, alderdi horretatik, erakunde instituzionala da, instituzioek onartua eta instituzionalki onartua gerotik, gero ere, hizkuntzaren normalizaziorako eta, arautzeko, ezta? Alderdi horretatik, badu bere presentzia, Euskaltzaindiak aspaldizkoia erabaki zuelako bere egoitza zentrala, Bilbon duen egoitzatik aparte, izatea herrialde bakoitzean bere ordezkaritza. Orduan, Nafarroan, orain dela, ez dakit, 50 bat urte, badu ja bere ordezkaritza ere. Orduan, alderdi horretatik parekatua dago leku guzietan. Aipatzen duzu, orain Donostian egin dela alako ikergune zentro bat, ezta? Hor baziren, zenbait talde lanean ari zirenak aspalditik, hemenka, eta lortu dena da horiek denak biltzea. Eta hor dago Gipuzkoako ordezkaritza ere. Orduan, alderdi horretatik ordezkaritzak, bai hor dago Gipuzkoakoa, eta berdin hemen Nafarroan, eta Baionan, eta Gasteizen. Hemen Iruñan dauena da, bezaletik noski, toki funtzionala, arras funtzionala da, ez? Bulego, gero bilkura areto bat ere bada, baina ni gogoan dut, ez da, izabait instituzionalagoa, egun kontoz ganberak duen palazio hori, gero Nafarroko Museoa modu txarrean egoltzen, areto baten atzaldian da. Esaten dut hau pixkat izan daitekelako adirazle, hemen Nafarroan Euskaltzaindiak duen tokia, duen representatibidadea, duen harremana baita ere agintaritzarekin. Euskaltzaindia delikatuko balitz, gramatika kontuetara oain ere hartu dugu, liburu kote bat, gramatika, sintaxia eta horreta delikatuko balitz, agintariek gustoz irinen lukete tratua. Baina, erakunde deseroso xamarra ere bada Euskaltzaindia, hizkuntzaren normalizazio esaten da, hizkuntzaren estatusaz, jagon sailetik eta arduratzen hasten da, eta bere kriterio ere baduelako, Euskaltzaindiak, ez? Lege talako kontu ez.
Nik uste dut edozein euskaltzalek bezala eta edozein euskararen arloan lanean ari den edozein instituzio talde edo ez dakit erakundeek bezala kezka hori orduela eta behar bada kezka horretan euskararen normalizazioa erdietsi horren nahi hori behar bada ez dator bat momentu batzuetan gobernuak izan dezakeen iritzia eta behar bada euskararen munduan lanean ari garen talde guztiok izan dezakegunarekin ez azken batean uste dut helburua guztiona eta euskaltzaindiaren ere euskararen normalizazioa erdiestea dela ez da orduan hor izan daiteke momentu batzutan, gehiago edo gutxago kointziditzia administrazioarekin, ez kasu honetan Nafarroko gobernuarekin. Nafarroko gobernua, Nafarroko euskararen legea, eta hemen askotan planteatzen dena, egoin berriz 25. urteurren honetan, eta hau da, legea hortxe dago, zenbateko garrantzia duen lege horrek, zenbat baldintzatzen duen lege horrek hemen gertatzen ari zaiguna, ezta? Euskarak duen bizitasuna, euskarak duen apresioa, hoi guztia, ezta? Ez dakit, portzentajetan, saiatuko, kaldera bai bintzat, zenbat da legea, zenbat berriz, legea bat edo beste izan, agintarien jarrera, agintarien jokaera. Lege bere papera egin du, naiz eta anitzetan aipatu dugun bezala, hitz lege eskasa izan, ez euskararen normalizaziorako. Bere papera egin du eta kokatu behar dira gauzak bere lekuan. Orain dela 25 urte zegoen egoera ez da oraingo egoera berbera. Eta batez ere, nondik gentozen ikusi behar da, hau da, frankismo garaian debekua zen, euskara. Hortik eman zen pausoa, badakigu, legea etzela denen gustukoa izan, ez da gutia horik ere, baina bere papera neurri batean egin du ez, eta orduan horrek suposatzen du orain aldaketa bat badela. Hala ere, eta lehen aipatu duzu, pixka bat euskaltzaindiaren berezitasun hori, baduela Iker saila eta Jagon saila, euskaltzaindiak hasieratik arrantzuen lege hori etzela egokia. Eta gero ere, hainbat adierazpen egin ditu ofizialki eta bereziki, instituzionalki, euskaltzainditik gobernura, erranez, hau ez da aski, hau beste modu batera antolatu beharko litzateke, eta bar, eta hori egin du, ez dakit ez dizut erranen urtero, baina maiz aski bai. Orduan, alderdi horretatik ikusi behar da zer den izan duguna eta zer den behar duguna. Izan duguna aterazen bezala aterazen, baina pentsatzen dut orain beste pausu batzuk eman beharko liratekeela, benetan hizkuntzaren euskararen normalizazioa lortu nahi baldi badugu. Baina geure gaitzen, legea, esan diteko, 25 urte legea, eta batzu diote, behira, hain zuzen, lege hau indarrean sartu zenetik ona, eman da, irakaskuntzan, garapen bat, egituratze bat, aurrera pausuak, hori etxen nabarmentzen dituzte. Andreseko Antxeberian mugak ere aipatzen ditu, ez? Baina, kontua da, zenbat da legearen errua, edo zenbat zor diogu legeari, edota lege honekin beherarekin, bestelako jokaea bide batzuk ere eman litzezken, ez? Esan dut, esan zuk nolako esan duzu. Nere ustean legea bera oso modu estuan, murritzean aplikatu izan da, ez da? Esan dut, legea kritikatu izan zen hasieratik, baina geroztik ulertziteken edo lege hori aplikatzean modu zabalagoan edo estuagoan. Eta nik uste dut behar bada hasieran pentsatu baino modu estuagoan jokatu duela administrazioak momentu askota. Beste zenbaitetan behar bada ez hainbeste, baina hor nik uste gora berak ere izan direla gobernuaren aldetik, baina beti ere gehiago jokatu da murrizte aldera, legeak berak esaten duena ez baita debeku bat, legeak ez du askotan debekatzen, ez du eskubide hori onartzen, ez nafartarrei berez ez baitago eskubide personaletan oinarriturik, eta bestetik ere eremuak jartzean ez du esaten debekaturik dagoenik, eman dezagun, eremu ez euskaldunean
euskarazko eskolak jartzeaz, eta orduan ikusten ari gara hor beti olako tirabira bat eta administrazioarekin. Alde hortatik, pentsatzen dut modu murriztailean aplikatu izan dela edo ulertu izan dela administraziotik gehienetan. Gero beste bada horri esker zenbat lortu den edo ez, hori zaila da esaten. Legeak esplizitoki edo aipatzen duen tokian, adibidez irakaskuntza jartzea, eremu edo euskaldun horretan, zenbat zortzaio jendearen eskaerari, nik uste dut aurretik ere bazegoela, hor zegoen irakaskuntza zarien ez momentu honetan, hor zeuden hainbat ikastola eta indarra hartzen ari zirenak eta indarra bazutenak. Orduan, jendeak nahi hori bazuen, beraz, behar bada hor, bat etorri ziren momentu batean, eta orduan legeak esaten zuena, administraziotik ez dakit nahita edo behartuta ikusi ziren hori aplikatzera. Beraz, alde hortatik, legeari zortzaio edo etzaio legeari zor legerik gabera kaso egin ziteken, baina hor eginda, orain beste toki batzutan legea erabilida itzaki bezala ez usteko, hori ere egia da, ez da. Orduan, zert zortzaio legeari ez dakit oso zaila da esatia hor gauza bat, baino gehiago dagoelako, ez da. Momentu honetan, nik uste dut bai legea dela eta nolabaiteko lasaitasun bat badagola jende artean edo izan dela jende artean eta administraziotik eginen da dena lege bat badago, beraz guri ez dagokiko ja deus egitea. Nik uste dut olako zerbait bai egon dela askotan jende artean. Bai, baina dagoena edo bintzat joera bezala eta ja zuek ere sentipen hola daukazuen. Geuk, euskaldun garenok, ez, edo, euskaltzaleek ere oroar, ez ote dugun errexegi jortzen, lege, agintari, eta hoien errua, hoien erantzukizuna, hoiek zordizkigut eskubideak sustantiboa hor balego bezala, ez ote dugu gehiago biratu behar, gehiago exigitu behar geure buruari, euskal komunitateak berak, ez ote luken gehiago egin behar, beste modu batez. Eskubideak aldarrikatu, behar bada ez horren beste, bai ordea gehiago baliatu, oportunitateak gehiago erabili, horako planteamendu honetan? Bai, hemen aipatu dugu legea, ez? Eta legeak, eta Xabier Erramezala, irakaskuntzan izan du bere eragina. Izaten altzuen gehiago ere, baina izan duena aitortu behar da. Eta zerbaitean aurreatu baldin bada, horretan izan da, jende gehiago daki euskara, jendeak ikasten aldu euskaraz, eremu euskaldunean eta mistoan neurri batean, badakigu eremu euskaldunean ez dela urratsaundirik eman, jaia bat ez da. Baina, hala ere, pausu hori eman da, eta orduan zer gertatu da, hortik aitzina, eta legea gertatzen du, legea, niko zabala da gauz batzuetan, ez du bat ere zehazten, eta gero horren aplikazioa hizkuntz politikak egin behar du, eta horretan izan dira momentu batzuk hobeak, beste batzuk ezainonak, edo atzerakoiak, edo izan dira, orduan horrezak egin garatu. Orduan, zer gertatu da, eta nik lera ipatu dut, ikusi bertan nondik gatozen eta non gauden. Eta, klar, nondik gatoz? Gatoz, orain dela 30 urte, frankismoaren amaieran, bazen alako mutzada handia, gizartearengan debekura kendu nahi zen. Eta debekura nolapait kendu zen, bazetorren ja mugimendu bat, ikastorrena eta bar, euskalduntzena, helduen alfabetatze eta euskalduntzearena, baina hala ere pausua handi xamarra ematzen eta legeztatzeak bere amantaria izan du alderdi horretatik. Gertatzen dena da, nik uste dut, orduan, orain dela 35-40 urte ikusten genuen modu batera, eta orain 50 urtetik berakoek ez dutela ikusten inola ere, pentsatzen dunik, hala iruditzen zait. Ez dutela ikusten orduan ikusten zena. Eta orduan guk orduan debeku bat geneukan eta debekura nolapait gainditu behar zen. Orain, Euskararen legearekin debeku hori neurri batean, bada, eta beste batean ez da, baina nolapaiteko losa hori, hau da, bere eremuak eta markatzen dituenak eta gutxi garatzen dituenak zenbait. Alor, nik uste dut, nolapait jendeak normalizazio batean ikusten duela hori. Eta ikusten du, hau da egoera, Euskara nahi duenak ikasten aldu, nahi ez duenak ez du ikasiko, eskubidea daukate batzuk ikasteko, besteak ez ikasteko, eta ematen du inpresioa,
oraingo egoera hau normala bezala ikusten dela. Eta, claro, egoera normala ikusten baldin bada, ez dago, garai batean zegoen indarra pixka bat hori bultzatzeko. Orduan, konformismoa ere, uste dut, hortik etortzen aldela. Hau da, beti gauzek bere perspektibatik ikusi behar dira, eta 35-40 urtetik beherakoek uste dut beste ikuspegi bat dutela gurekin konparatu. Andres Inigo eta Sagrario Alemanekin ari gara. Euskaltzainen jauna da bat, Euskaltzain Anderea bestea. Euskararen legeak 25 urte bete ditu. Nafarroan ordutik ona gertatuak dauzkagu hemen mintzagai. Legearen eraginez edo bestelako ez izan ote dira. Kezka bat badugu eta galdera da, hemengo eta oraingo Euskal jendeak dugun joera exigitzeko legeari, exigitzeko agintaritzari, eta behar bada ez horren beste geure buruari, Euskaldunon komunitateari, exigentzia gehiago beharko ote genuke geure buruarekin. Sagrario Aleman. Nik uste dut exigentegoak bai behar dugula izan, eta baina ez dakite hor jarri duzun adibide hori, ez. Azken batean, hor esan beharko dugu, nik ez dakit norendako zegoen irekia, baina 100%ak, badaki gaztelania, beraz, 100% aurkeztu daiteke. Bestean berriz, 120, tokien arabera, ze eremu hartzen duten, handiagoa edo txikiagoa izan daiteke. Baina, ibiliko da inguru horretan. Orduan, proportzioa edo hori ez da bera, ez? Batzuk erdarazkora guziek aurkez litzezke, bestera ez. Orduan, gutxi baldin bada, gutxi horietan bikain bat edo on bat saria behar duen bat edo merezi duen bat aurkitze behar da ez da indarraza. Orduan, niretzat hori, uste dut hori bakarrik ez dela adierazgarri. Eta gero bestetik, lehen esan dut, uste dut, eta gero Andresek ere esan du, legea bai, legea batzuendako beti izan den zerbait da, betikotasun hori oso berehala, azkar, oso laster, oso haudo ikusten den zerbait da, bakoitzak betikotasuna ematen dio berak ezagutu duen horri, eta batzuendako euskararen egoera, hau gaur egungo egoera, behar bada egoera normala da, eta aldatu ezina, edo olako zerbait badago batzuengan, ez? Hori da naturala. Beste batzuengan, behar bada ez da naturala, baina egon liteke etxipena, ez? Hainbeste urtetako burruka horren ondoren, lanaren ondoren, behar bada ikus dezake erdiespena ez dela handia izan, etxi, nekatu, aspertu, guzi horiek gertatzen aldira, ez da? Lehen esan dudana baita ere lasaitasuna. Esatia, hor dago administrazioak eginen du. Guzi horiek jokatzen dute, nik esan nuke, gure kontra, neurri batean. Gero bestetik, legeak berak ere badu erantzunkizuna, noski. Legea erabiltzen dute aitzaki bezala, edo erabili izan du administrazioak aitzaki bezala, bai eremu mistoan askotan, bai eremu ez euskaldunean ere, euskarazko irakaskuntza ez errasteko, laguntzak euskara taldei ukatu zaizkie oso maiz, bizitzeko aukera gutxi izan dute askotan euskararen aldeko mugimenduek. Orduan, guzti honek ere egoera ez du errasten, ez du motibatzen ere behar bada, desmotibatu ere egiten du jendea. Orduan, hori hor dago, bestetik nik pentsatzen dut populazioaren sartze horrek ere baduela behar bada zer ikusia, ez da. Hau da, lehen garai batian diot, orain 30 urte edo, gazte jende, gazte heldu, ez dakit, 18tik dezagun 40 urte bitarteko jende asko zegoen. Eta behar bada aukera gehiago zuten mugimendu hortarako ere. Guzi hori hor dago. Hala ere, ni pentsatzen dut, lehen esan bezala, lasaitasun puntu batera bai iritsi garela, eta behar bada, administrazioak eginen du, edo hau da dagoena, eta ustea edo badela, ez? Bai, Sagrario Carmen Zara nik uste dute txipena edo nekea edo hori, nabariz
zen dela, denok nekatzen gara, beti gauza beran, ezin lortuz edo aritzen garenean, ez da. Neurri batean hori ulertzen da. Gainera, badago beste gauza bat ere, ni, helduen irakaskuntzan aritu naiz, eta niri izugarrizko meritu iruditu zait beti, jende heldua Euskal ikastera joan izana, eta hainbeste jendek ikasi izana, hori izugarrizko meritua da, eta nik uste dut jende horri, hau da, Euskaldunak ez ziren oiei, Euskal ikaste ez digula behar zela errekonozitu. Batzuetan, hau nizta pentsatu dut hori, Baina, egia da, nekea edo etxipena edo egoerak urteak pasatu gala, behar bada iritsi dela edo guregan dagoela, ez da, gizartearen gan. Baina barzaldetik, karo, egia da, eta dugun egoera dugu, eta ditugun legeak ditugu, eta den hizkuntz politika egiten da, baina hori soilik ere ez litzateke aski izanen, hau da, hori ere kasurik onenean primerakoa izango balitz, gero norberak egin behar du. Eta horregatik, aipatzen dut, Euskara ikasi dutenek izugarrizko meritu izan dute, eta dute ez da. Baina hortik aitzina, norberak hartu behar du bere erantzukizuna. Eta nik uste dut, hor badala alako utxune bat ikusten dut, eta jarriko izkizut, bi adibide. Orain dela batzuk edo horretzetan persona bat, eta nik uste nuen Euskalduna zela, eta ala da, bere emaztea ezagutzen nuen, Euskaldun peto-peto, eta bere ere. Etorri zitzaidan Euskal Zainan naizelako, asunto batengatik. Eta gaztelania zari zitzela papa, jarren baina, zuk Euskara badakizu ez, eta bai, baina, eta Euskara zaritu ginen, eta nahiko ongi egiten zuen, hala ere, pasatu zen berriz gaztelania da. Atzo bertan joan nintzen, hemengo bulego batera, irutiko bulego batera, denok egin behar izaten ditugun, egin behar horietako bat egitera. Iritsi zitzaidenean ere turnoa edo, zientesaki erratziak, gaztelania zaritu ginen. Ikusi zuenean, nongoan nintzen eta gara goro kontu netzuitzen, bazekiela nor nintzen, errantzi da, nire amona zure herrikoa zen. Zetxetakoa, hola, bizkar. Eta, ordenazuk Euskara badakizu. Eta, bai, eta momentu horretik aurrera, aritu zen erekin Euskaraz, eta Euskara, baina primeran egiten zuen. Erraten zuta honek, zergatik ez dit egin hasiratik, zergatik agurtu nau gaztelaniaz, eta aritu da demora guztian gaztelaniaz. Nik uste dut orduan, guk ere, hau da, Euskaldunok, egin behar dugula aldugun guztia gure hizkuntza normalizatzeko, da Euskara egiteko, da erabileran dago geroa. Eta UNESCO gorain dela urte pare bat edo egin zuen alako txosten batez, eta aipatzen zituen, zarraten zuen, Euskaren egoera zertxe bait hobetu da, baina ala ere, eta lera aipatu ditugunak falta dira, ez? Baina badago beste atal bat, eta beste atal hori da, norberak bere erantzukizuna izatea, eta Euskara, eta edozi hizkuntza ez da aurrera aterako edo ez du aurrera eginen, espaldi badugu erabiltzen, eta erabileran dago gakoa. Eta horrek uste dut, baduela bere, ez dakit, jendea ez dago aski kontzitzatua. Beste detaile bat badago. Jende, haunitz, Euskaldun peto-petoa sentitzen dena, eta gainera hori aldarrikatzen duena antamen, gero sumatzen dituzu elkarren arteak gaztelaniaz hitz egiten. Gurasoak, Euskaldunak, eredura semeak eramaten dituztenak, konbentzituak daudelako, baina gero sumatzen dituzu bere arteak gaztelaniaz hitz egiten. Eta hori, ikusten da, nabaritzen da, eta non dago, zer gertatzen da, gauza arraro xamarra da, hau, ez da? Eta orduan, karo, zer gertatzen da, espaldi badugu guk hori gurea bezala hartzen, eta horretan Euskararen normalizazio bidean gure eman barreko pausu hori ematen, hor, ez dakit, mozketa handi bat dago, Gauza bada lege kontua eta instituzionala, eta bestea da, gizarteak, norberak, persona bakoitzak, alduen guzia egitea eta egiten segitzea. Eranskin, laburrean eta bukatzeko. Hasierara itzuliz, 25 urte Euskaren legeak, Euskaltzaindiak inolako ospakizunik, zilarrezko ez da, edo esaten zaio olako urte urren bati, Nafar gobernutik inolako ospakizunik egiteko gonbidapen proposamenik edo izan ote da? Deus ospatzerik baldago 25. urte urren honetan? Nire ustez ospatzekorik ez dago. Legea hobetzerik bai badago, eta nik uste dut beharrezkoa dela gainera. Lehen esan dugu, beharrezkoa da administrazioa eta beharrezkoa da gizartea bat etortzea Euskararen
aldarrikapen horretan. Nik uste dut legearekin ere lagundu daitekeela asko, eta batez ere bitartekoak jarritzazkela eta jarri behar dituela administrazioak. Bitartekoak jendearen kontzientzia hori handitzeko eta jendeak euskara ikasi alizateko eta baita euskara erabili alizateko ere. Nik uste dut askotan falta direla gauza horiek ere. Orduan, ospatu ez, baina bai nolabait eskaera gobernuari, nik uste dut erraza dela askartzea hori badakigu, baina lege aldadin, eta bestetik zertarako balio izaten dute 25. urte hurrena eta horrelakoak, nik uste dut pixka bat euskararen inguruan aritzeko gure burua ere behar bada analizatzeko, aztertzeko eta azken batean norabidea markatzen hasteko ere, nik uste dut guzion arteko gogo eta egin beharra ekartzen digula honek askotan. Urte hurrena bai ala ez, Nafarroan daukaguna da, azken 6 hilabeteotan agintaritza berria Euskaltzaindiak beti konplimenduetan eta alakotan izaten du, kortesiazko bilkura egin, agintari berriekin, hemen pentsatzekoa da, Nafar Diputazio buruarekin bildu nahia ere baduela Euskaltzaindiak, ez dakit eskera formala egina duen, nolako erantzunarekin, Andres? Bueno, hori beti egiten da, gobernu aldaketak izaten direnean eta balako bilera protokolario egiten dira. Zergatik, azken batean harremanak instituzionala direlako, eta hori erabat normala da. Neurri batean egina daude, baina jarren bat falta zaigu. Eskatzen dira, alde hasieran eta eskatuak daude, eta bileraren bat egin dugu, besteren bat ere eduki nahiko genuke. Ezer ospatzerik ez, euskararen legeak 25 urte betetzen dituenean. Ez Euskaltzaindiak ez da Nafarroko gobernuak ere ikusten denez. Jolanda Bazina, diputazio burua, postu horretan dagoela urte erdia, bete denarren, oraindik ez dio harrerarik egin Euskaltzaindiari, Euskaltzaindiak eskatua du bilera. Sintoma bada, geure agintariek nolako trataera ematen dioten euskarari eta euskal hiztun garenon erakunde garrantzitsuenari, Euskaltzaindiari. Hemen jardun dugu hortaz Andres Inigo eta Sagrario Alemanekin geure kultur arlo honetan. Eusko ikaskuntzarekin astez-aste kulturgintzaren zabalkunderako saioa da kultur arloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.